Kaixo eta ondo etorri da noi aekako Oskar Elizburuketanik Uxue Igartzak egiten dugun Txingoka podcastera. Txingoka podcasta. Oskar, ze moduz? Bueno, ondo, ez da? Uda betian emon garela emoten dago, sei egundaroia euski ederrakin, epela, primeran. Baina otsailekin eukido 3 aste hor, naskatuta egoteko beste, Bai, igoinduta. Igoinduta. Kokoteraino, aiziakin, eutzekin, Bai, biharra zeuan ja euski apur bat ikusteko. Baina, bueno, zein gotzau, oindiok neguan gaoz. Bai, ondiok, asko bez da falta, hilabete bat eta udaberriz etorriko da. Baina, bueno, gero danok egoten gara hor posposik eta harro gure berdiaz, gure koloriaz, gure... Paisaiaz, ez da? Bai. Zelan esan genke zehozetaz arro gauzenian, ez? Kasu honetan, esan duzu, arro egoten gara, gure naturaz eta inguruaz, eta hori bestien aurrian adirazen nahi dugunean, zela esan genke? Bueno, modu asko daz, baina bat hola pizka berezia panpana jo, esan daike adibidez, ez? Gure paisaia ederrak direla eta panpana jotzen ibili dira hor, maztak izarati etaratzen moruan, ero ez? Nabarmentzen. Ero paparra aterata ibili, gandorra tente, oiarra moruan, oiolokie baino aurrua, umetxuak txitatxu edo euskanian, bastakitolako adibidea politxea dira. Adibide bastakite. Hane, mozorrorik onena zeukalako eta sarixen zebalako, paparra eta ibili da, ez? Edo fanfarrokerixak jotzen, ez da? Hori be entzun izan dut. Akaso igual fanfarroikerixa hori negatibo xamarra da, gehiago arrokerixatik eta ez arrotasunetik. Hola ibiltzen diane hor negatiboki lepotente da bizela esaten da. Arrosko xamar, ez? Arroskiluak, esaten entzun da, hori arroskilo xamarra da. Eta nahiko leukelako markesa, hori bentzun da dakat, ezer ez dialako eta itxuria bakarrik. Eta horretxe gauzok, beste bat, kabidu ezin da dabil. Bai, ez da, kabidu ezin dabil pertsona bat, hain dago, hain pozik, hain arro, ez? Hori, okupa hoitzen dugu, beste guztize, baino leku gehiago hartzen dugu, Interesgarria da, zelan aldatu leiken berba bat, esan eixa, bakarrik gure atzizkisekin, ez da? Tasun ipini, kerixea ipini, bata positibua da, bestea negatibua da, arrotasuna ona da, arrokerixia, txarra. Eta arroputza erabiltzen dugu, baina horreiak gehiagizkoa esateko, ez da? Eta, bueno, ez dakit, esango neuke arro egon positibua dela, arro gauz euskaldun izati harren, arro gauz ez dakit, euskeraz bizi galako, arro gauz, hainbat mila gauzagatik, eta ja bero beste arrokerixia zuk esan duzun buruan, pizka negatibua da, pizka bat ez berez negatibua, ez da? Eta da gehiagik erixia direzten da bena, ez da? Eta gero esaten da bai, arrotuta egon eta arrotuta ebili pizka bat gehiagikerixa hori adierazten dau eta arro egon positibo izango litzateke. Hor badagoa bestixa, ez da? Bai, euskalduna naiz eta arro nago. Ez gabiz guri esaltzeko hemen, ez da? Ez dugu zer oparituko. Ez dia egongo berba asko lehen esan dozun tasun kerixa hori, adibidez, arrotasun, arrokerixa horrek atzizkixa jartzeko moduan, baina batzuk badauz, adibidez, ibili naiz hor bueltaka eta gogortasuna, gogorkerixia, ez? Ondo ikusten da. Umetasuna eta umekerixia, dipentzatzot, saiatzen baldin bagara hitz horiek esaldi baten barruan jartzen, bakarrik urtengo jakula gauza hon bat umetasuna horrekin, umekerixia beti erabiliko dugula, ze txarra dirazteko, gizontasuna eta gizonkerixia. Edo itxutasuna eta itxukerixia. Bada itxua izatea eta besta itxututa egotea, ez da? Ez da, itxutxarra horik ikusi nahiz da bena paino, ez? Hori da. Eta, bueno, arro berbiakin behintzat oso garbi ikusten da, eta oin gabizela arro gora eta arro bera. Hori, akordatzen zara, ez da? Aurreko korrikan arro herri, izan zen... Arro herri. Lelua, arro herri. Arro dauan herrixa. Eta urtengoa kiko zu goguan, ez da? Bai, ni pentsatzen dut honezkero danok jakingo dugula, euskara gara, dala, edizinon, korrikaren edizio honetako lelua.
Eta aurrera, korrikakin sartu horretik, Oskar, ontsa esan dut, honezkero dano jakingo dugu, honezkero esan dut, eta zalantzia aukitzen dut, eta bueno, jente asko pentsatzen dut, gai honekin, honezkero, dauaneko, diferentia dira, ezta? Bai, bueno, hori pesatzen jakuna da, beti erderaren eragina, ja ez da, hor, ja hori, orduan danok berdinak ez dira, berdinak. Argisa marra da, dauaneko ziurtasunakin esaten dugu, seguru, bai? Eta dauaneko beratzi zaio egin dugu txingokan, bai? Hori, badakigu beratzi egin duguna, orduan, beratzi egin ditugu dauaneko. Bale, orduan honezkero erabiliko dugu ez gauzenian hain seguru, susmoa dakagunean, adibidez, zure adibide horrekin jarraituta, bederatzi saio egin ditugu eta honezkero jendiak ezagutuko gaitu. Ez dakigulako seguru ia jendiak ezagutzen gaitun edo ez, baina pentsatzekoa da baietz. Bueno, batek ezagutuko gaitu, ez da. Hori da, hipotesisa da, ez? Orduan, ondo esan duzu lehen, honezkero jendiak jakingo dauzein da 24. edizioko lelua, ez da, urtengo lelua. Bai. Guk ez dakigu seguru, ikasi da, nero entzun dan, baina pentsatzen dugu, bai ez, honezkero matraka ondizia emoten diar dugu, alde guztizetan, telebistan eta batzordietan, eta abar. Egisa, alanda be, baten bat despistau xamar badabil, jakin, aurten 24. korrika etorriko dela, bere ala, martxuan 19 atarratzetik hasi eta Bilbora, 10 egunez, goiz eta gau, eta hortxe biliko gara, euskerian aldeko olatuakin. Eta, bueno, bailaria be zeharkatuko da, debagoienera, zapatu goizaldian, ez? Martxoaren 28ko ordu txikixetan aliauko da. Bai, unkigarrixea da, ez da, oioi purdixea jartzen jate, pentsatziakin bakarri be, ja, bai. Bai, niri be ikusten dutenian ja furgonetia aurreratzen dagoela eta hor bihotza uskurtzen jata, eta ni pentsatzen dut jente asko momentu askotan malkoa darixola egoten dela, joaldunak dirala edo amama edo pertsona nagusi bat lekuku hartzen edo ume mordua, niretako oso berezia eta unkigarrisa da. Eta pentsatzen dut, nik barrutik ez dut askotan bizi izan, ez taroia da urte asko aekan, baina zuk, Oskar, mordo bat eta korrikan be, asko ibilizara, eukiko zuz pasadeizo politia kontatzeko. Bueno, mordua, bidia galdu, ez da egizet kotxia geratu, gero hori negar malkotan hau dala besti dela, baina, bat kontatzi harren, badaukat hor barruan gordeta eta oin be, zera, bizarra tente jarri jataz. Angiozarti pasatu zan azken aldixan, gainera, pasatu bari zegoen, ez dakiz zenbat urtien, eta dana ilun, gabaz, aurten moruan, eta hango bertako eskolako ume guztiak esnatu zituzten, korrika itxekoan plaza inguruan, eta gero ezian badanok eskolara joan lotara, koltsonetekin eta hola, eta badakit gero goizian elkarrekin gozaldu ebela danok, eta gero, ikastolako klesera, ikastolia barik ondiok ume zaintza monoko bazan, txiki-txiki. Eta pentsatzen dut, eukiko da biela goguan horrek, umeek eta... zelako esperientzia. Bai, eta honezkero gaztiek izango dira ume haiek. Ibiliko dira gabaz, baina beste erabaten. Korrikara seguro etorriko diala. Oixe, egun eta gau, alderik alde, herririk herri, ume naiz heldut, naiz gazte, geratu barik, antxitxiketan. Eta jende asko pentsauko dau, lenguari helduta, sorokerixia dala, baina gaur ikusi dugu, kaso sorotasuna dala. Bai, eta zoragarrixa, eta zoratzeko morokua, eta inbeste zoro elkarrekin hor danok, takarraran, amets baten inguruan, ez da? Bai. Azkenian, arro herri gara, euskara gara, eta hoi guztia, oiuka eta aldarrikatzen aineketan. Bai. Zain egongo gara, korrikaren zain, eta urrengo txingoka podcastaren zain, eta horixe, betiko mezua. Segi euskeraz, eta ia apur bat hobetzen dugun guria. Hori da, taupa korrika.